Bueno, 14 urte geneuzkala, gogoratzen naiz herri urrats batera joan ginela, eta ja arratsaldean autobuserantz egin doazela, han talde bat zegoen zuzenean jotzen, oraindik niretzat behintzat ezaguna zen talde bat, eta talde hori Ekon zen. Orduan uste dut bere lehenengo diskoarekin zeudela, Zurrunbilo kaotikoa, eta nik zintan daukat Zurrunbilo kaotikoa, orain ez dakit non daukadan, baina zintan neukan. Eta disko horretatik aipatuko nuke oraintxe bertan sexu bikoiztasuna kanta, ez? Azkenean guri sistemaren bitartez, ez? Frankismoko eskolatik behintzat datorren sistema horren bitartez, osea, guk oraindik ere jasan izan dugun mundu ikuskeraren esarpen horren aurka egiten duen kantu bat, ez? Eta hori zen sexu bikoiztasuna. Sexu bikoiztasuna kantuak esaten zuen. Hankatartekoa ez da gizona, gizon egiten duena, konplexuagoa da. Era berean, emakume ere ez da egunero sentibera izaten, entzun arretaz. Eta gero bai esaten du, norberak bere sexualtasuna nahi bezala ulertzeko gai izan behar garela, ez? Eta horrek bere momentuan niretzako izan zen ulertzen enuen gauza bat. Claro, gu ezita geunden beste patroi batzutan, ez? Neska horrela da, mutila horrela da, punto. Eta horre existitzen den beste bikoiztasun horrekin apurtzen duen beste barietate guztia ez da existitzen. Eta honek lagundu zidan normaltasunez hartzen beste gorputz, gaur egun gorputz disidenteak edo deitzen diren horiek, ez? Bale, gero bigarren disko atera zuten, Etnia 2000, gogoratzen naiz araba euskaraz batean ikus genuela, disko honekin. Eta bueno, hemen badauzkate dispertsioa salatzen duen kanta bat, behintzat ura, eta bueno, ekosabotaia ere itzela zen, zelan hasten zen, eta zuzenean. Eta gero adibidez badaukate kanta bat eraiki, eta kanta honek esaten du, herri batek inolaz ere ezin dezake arnasik hartu bere semeak loturik badaude. Ahots batek inolaz ere ezin dezake mezua edatu bere Espainia josten badu. Ez du ezer lortuko. Eta gero, hirugarren disko honetan, salatzen dut izenekoa, badauka esaldi bat ere balio duena askatasunera bidea egiteko, ez? Eta esaten du, pentsamentuaren askatasunaren aurka orain basabiltza iraul dezagun sistema. Eta iruditzen zait ezinbestekoa dela.